Ni Esteban Agirre naiz. Nire ibilbide profesionalean gure hizkuntzaren alorrean mugitu izan naiz. Lehenengo itzultzaile lanetan, gero euskara teknikari ere izan naiz, eta nire ibilbide profesionala ikastolen elkarteko idazkari izanez amaitu dut. Izan zen orain dela 26-27 urte. Ni Ekuadorra joan nintzen, eta han lagun batzuk eskuartean jarri zidaten liburu zahar bat. Eta ziren hainbat idazle ekuadortarren ipuinak. Eta esan zidaten, Tori, hau pixka bat ezagutu dezazun gure literatura. Eta 3 idazle ziren, ipuin liburu horren egileak, eta gauza berri bat irutu zitzaidan, eta batez ere deigarri egin zitzaidan irudienetatik batez ere, besteak ere bai, baina batik bat Joaquin Gallegos Lara. Harritu ninduen oso idazkera brillantea zeukala, bere gaietan oso primarioa zela, salvajea ere bai izango nuke batzutan, ezagutzen ez dituen mota bateko ipuinak ekartzen zituen bere liburura, kultura handiare frogatzen zuen, erakusten zuen, eta horrela geratu nintzen txundituta egile horrekin. Eta ezagutu bakarrikan kultura, ez bakarrikan bere herriko kultura ezagutzen zuen, baita indigenena ere, eta atzerriko ere bai, batik bat Frantziakoa. Joaquin Gallegos Larak bere ondikan adolescentean nerabea zela, bere lanari ekin zionean modernismoaren bidetikan ekin zion hasi zen. Baina nahiko azkar, batik bat 1922ko iraultza eta sarraskiaren ondoren, erabaki zuen estiloz erabat aldatzea. Politkeriak, ederkeriak alde batera utzi, eta hizkera zuzena, zorrotza, herrikoa, eta bat ere adornori gabea erabiltzen hasi zen, propio militantziaz. Horregatikan, berak adrede, inork ulertu ez zion moduan, erabiltzen du hizkera herriarena. Baita horrekin polemika handia sortu zitzaizkion. Eta batez ere nik azpimarratuko nuke bere ipuinetan, bere protagonista guztiak, 2 edo 3 ipuin kenduta, direla herriko jendea, langileak, zapalduak. Hori izan da nire itzulpenean eduki dudan erronkatako bat. Berak apropos egiten du idatzi zuzen bere kontakizuneko protagonista bat edo personaia bat kulturako, eta kulturadun, da eskolako jendea baldin bada. Baina propio beren beregiz erabiltzen du kakografia bat gaizki idatzita, jendea ezjakina, eskolatu gabea, langilea, nekazaria, horrelako kultura gabeko jendea denean. Orduan, bere erronka hori nola islatu, izan da, neuk defendatu behar izan dudan gauza bat. Proposatu biziaten Itanoa hori islatzeko, baina zuzen, baina esan nuen hori ez noa egitera, zeren Gallegos Larak berak polemika ikaragarria eduki zuen, liburua argitaratu zenean, hain zuzen mantentzeagatikan kakografia hori, oker idatzteko esaldiak eta moduak. Bai, batzutan bai, batzutan ez. Personaia bat adibidez, aberezaina, eskolatu gabea baldin bada, eta gaizki jarrita, orduan erabiltzen dut Itanoa. Eta gaizki idatzita gainera, guk nolabait, ze esango dut, nik ezagutzen dudan herrietan, entzun ahal izan dudan hizkera hori islatzen saiatu naiz. Beste personaia bat, kultua denean, eskolatua, orduan erabiltzen du hizkera
normala, ja ortografiaz islatzen du hori, eta hor ere nik ere elkarrizketak islatu ditut, zuzen, itano zuzen erabiliaz. Oso jantzia esango nuke, baina berezitasun batekin. Bere jaiotzeko defekto fisiko batengatikan, ez zioten inoiz, ez zuen inoiz eduki aukera eskolara joateko. Beraz, eskolatu gabea zen. Eskola titulurik bat ere ez zeukan. Baina berak ezagutzen zuen hango Ekuadorko literatura. Ezagutzen zuen Ekuadorko indigenen hizkera eta landare abereak eta ohiturak. Ezagutzen zuen eta oso ondo gainera frantsesa eta Frantziako literatura. Ez bakarrik literatura historikoa, baizik baita ere literatura garaikidea, bere garaikoa. Bere garaian konkursaria irabazi zuen baten aipamena eta bere gauzak ere aipatzen ditu. Kapaz izan zen baita ere bere kabuz eta bere afinidade ideologikoagatikan errusiera ikasteko eta ulertzeko gai zen, irakurtzeko gai zen. Beraz, hori dana lortu zuen bakarrikan, bere kabuz. Eragin handia izan du bere engaiamendu, bere lotura ideologikoak. Bera hasieratik kokatu zen jende pobrearekin, jende xumearekin, jende langilearekin. Eta militante egin zen alderdi komunistan. Eta bere engaiamendu, bere konpromiso politikoak eragin handia eduki bere ibilbide literarioan eta baita ere bere biografian. Joaquin Gallegos Larak bere idatzietan oso agerian uzten du ezagutza handia zuela Ekuadorko floraz eta baita ere faunaz. Ez bakarrikan ezagutza teorikoa, baizik horko animaliak zer ezaugarri zituzten, jendeak zertarako erabiltzen zituen, eta orduan oso importantea zen ez bakarrikan ematea landare horien edo abere horien izenak, edo pasarte historiko horien izenak, baizik Euskal Herriko irakurleari ulergarri egin zergatikan, zertarako erabiltzen zen animalia hori, edo abere hori, edo landare hori. Eta horiedanak atera izan ditut, hango jendeari galdetuz, herriko jendea gehien bat, xumea, familiakoei, baita ere hango idazle batzuei, eta horrela, pixka bat, ez beti, baina lortu izan dut. Jatorriz ematen dio izena kuentos, baina euskeraz ematekotan iruditu zitzaidan generiko egia eta ez zuela ezer adierazten. Horregatik nik nahiago izan dut nire lanari Gallegos Larak berak, bere ipuinetan lehenengoari ematen dion izenburua ematea. Guaraguao. Garaguao bat da abere bat, sarraski jale bat. Eta ipuinean kontatzen da, pixka bat, abere horrek zertan zer paper egiten duen, zer egikizun daukan gizon batekin. Zer harreman. Ekuadorren oso ezaguna. Eskoletan bere izena erakusten da, zeren bera izan zen naturalismoa eta baita ere novela hiritarra abiaratu zuena. Oso klasikoa da eta hango eskolatan beti erakusten da bere novela nagusia, Las cruces sobre el agua. Eta baita ere beti erakusten da berarekin batera egon ziren beste idazleak. Lehenago esan dut Ekuadorren oso ezaguna dela. Baina konturatu nintzen hemen Euskal Herrian, eta ez bakarrik Euskal Herrian, esango nuke Espainian eta Europan ere, ez dela bat ere ezaguna. Eta niretzako iruditu zitzaidan idazle bat merezi zuena ezagutzera ematea. Nik orduan nahi izan nuen euskaraz jarri. Euskalduna naiz eta nire familiari, nire seme-alabei, nire herrikideei eskaini nahi nien aberastasun hori,
kultura tropikaleko ekarpen hori. Baina ez nuen lortu, hainbat arazo tarteko, paper euskarrian argitaratzea. Horregatik ni euskara munduan ibili naiz, eta nabil orain ere, eta jakin nuen buktegi atera zela, jakin nuen zer ezaugarri zituen, eta nola nik ez nuen euskaratu ezer irabazteko, baizik nolabait opari bat emateko nire herriari, iruditu zitzaidan buktegi bidez opari hori egin nezakeela.